Lucho Iturrino, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Bizi altzara. Bueno, bai, bizi naiz, bai. Abai. Bai, bai. Lucho Iturrino, gure ikusle guztiok ezagutuko duzue, 2000 urtean utzi zenion jokalari izateari, bai. Ez? Bai, bueno, aurrera, Ondarroko aurreran lagon nuen, aurretik Eibarren bi urte egon nintzen, eta azkeneko urtea aurrera Ondarroan lagon nuen. Eta gaur egun zer egiten duzu? Ba, entrenatzen hasi nintzen. Bai, hasi nintzen entrenatzen, egon naiz Errealeko Harrobian, gero aurreran Ondarroko aurreran egon nintzen entrenatzen, eta gero Lezamare pasatu nintzen. Eta azkeneko urtean egon naiz Eibarren, ba, Eibarko Harrobian. Mutil honek Realean jokatu zuen, oso gertzenago 5 urtez, hasiera meintzat. Bueno, ni naiz Realeko Harrobitikan ertendakoa. Aha, baina bai. Atletiken ere. 25 urte arte egon nintzen, da gero 2 urte Atletiken. Atletiken, gero bueltan beste urte bete Realean. Berez izatez mutrikuarra zara, bai. Eta mutrikun Atletik zale asko eta asko da. Bai, eta bai. Ondarrun bizi zara, bai. Eta Ondarrun Real zalei zu asko, da. Asko, beraz, oso persona egokia da torren igandeko derbia ze izketa egiteko. Estean, Umerez, lasai, eh? Zu etzara oso fudu zalea, ez, Umerez? Mapez. Zemia bai, eta gau, eskolan zela dauen, ba, lasai nao. Aitiak esaten badu futbolak ez dutzala, bost inporta. Zemia ez da zarretuko, entzungo ez da belako. Da torren igandean, Lucho, ze pasako da? Ze pasatuko da? Bai. Ba, bueno, talde batek bere helburu lortu du, eta beste taldeari, ba, gitxi falta zaio lortzeko. Orduan, lehen entzun esan dut, Valverdek atatzea badi joala jokalari ez duenak asko jokatu, orduan, bueno, horrek intentzio pixkat ikusten da, ez, gertatu daiteke. Alega, intentzio pitin badago Realari irabazten uztekoa? Bueno, utzi ez da, utzi, ez, borka, ja. Gero, bai, jendea, claro, jendea Atletikoko zaleak ez dute nahiko laga ustea, ez. Ah, ez? Ez dut uste, ez dut uste. Ez da pentsatu ere, ea hemen bi Atletik zale amoratu bauzkagu, Joniak Ilasa eta Fabien Laspada, haizue. Nik uste dut futbolean gauzak ez dutela horrela funtzionatzen. Zelaian ez dakit, kanpotik ez. Kanpotik ez. Ez dakit, intentzio hori ikusten dan alestan, barruan ezagutuko dira gauza horiek ez dakit ni, baina kanpotik zaletuak ez du nahi horrelakorik. Hombre, zelaira urteten dute jokalariak Atletikoan noskin nahiko dute partidu dela, ziz, ergatikan oportunidea badauta dakate, ba, bere balioa demostrateko, ez, orduan. Ba, izan daiteke igual zaiago esatea Realentzako, ez. Baina, bueno, Reala genik ustete gehiago dagoela motibatuta partidu honekin, eta ikusiko du. Alega, motivazio handiagoa du Realak, bai. Jokatu ere askoz gehiago jokatzen, bai. Duelako, eta gero Valverdek tira, ba, ez dakit, bai. Asko jokatu ez duten agaterako baditu, ez? Fabian, bai. Zer diozu? Ba, berdin antzera pentsatzen dut, hau da... Zer da hori, berdin antzera, zer? Irudiekin batera nator, hau da, ba, gara bi zaletasun handiak, ohikoak, historikoak, beti elkarrekin ibili garenak, bai, Donostiako Lo Viejon, eta baita Bilboko zazpikaletan, ibili gara elkarrekin, arazo barik, baina 90 minututan etxai gara. Etxai, beste barik. Esan edutor, burrokan dagoena da, 3 puntu, eta askoz gehiago balio den beste zerbait. Eta da, behintzat Bilbon beti izan dugu, pundonor. Pundonor, eta hori oso importantea da. Beti zen kontra, edo Real Madridien kontra, berdi jokatuko dugu. Realarekin desberdina da. Beti dago pike, nire ustez, atsegina dana. Sanoa. Hala esango benuke. Eta hori, bitautz izan zanamen aurrekoan, eta guain Zamames eragoaz, eta gaira estraineko derbia izango da Berton. Zamames barrian. Zamames barrian. Beraz, nik uste dut Realari eman behar diogula lezio goxoa, futbola zer den. Baina Realeak badu behar... Badago Europan, ez da? Badago Europan, ez da? Bai, bai. Atletik ere bai, kitxo. Hortik aurrera... Zu etzaude beraz konpontxoak egiteko. Ezer ematearen alde. Ez nago, ezer ematearen alde. Dena da, Realeko jarraitzaileak ez dira dango Zamames berrian. Ez dago tokirik. Horregatik. Hainbestekoa da zalegoa, hain handia. Ez da kabitzen beste inora, aurreko... Zer dori Maider, ze Maiderrek bihotz txuri urdina du. Bendela itortu behar bada, esan dezakezu, lasai, ez? Bai, ez dut maio honetan bakarra nahizela Real zalea esan dugu, no? Ez, iturri no. Bueno, bai, barkatu, egin zen torturiak idekin. Baina bai, ez nahetan nahi esan, agila, lausazkinen ez diala jungo Realeko jarraitzaileak Zamames berria, eta hori, bueno... Bai, igarria daiteke. Igarria daitekeela. Baina, ikizu horreko, parkatu horreko, aztean, Sevillako zaleak nola jarri ziren Zamamesen tokirik izango zutela jakin zutenean,
ez ziren etorri, ezkiz dago tokirik. Oain hogeita bamos mila plaza daude eta berrogeita bi mila sozio. Ez dago tokirik. Alare emengo jendea joango da biruera, esperoko dugu. Kanpotik, kanpotik. Azkenean derri bat ez da, futbolzarea ez naiz. Onartuko ez, baina derbi ez da futbola, askoz gehiago, azkenean da jai bat, goizetik aztetan jai bada, kale jira, poteoa, beste zanei asko ditu. Eta benetan existitzen da, Fabian zuk aipatu duzun, giro sano hori. Existitu da, eta nik... Existitu da, bai, existitu da, bai. Nik ondino ikusten dut, aurreko parkatu... Aurten, hemen hasi ginen Bilbotarrok Liga, Donostian. Hemen esaten duzunean, Donostiatik ari gara airean zuzenean egiten, baina Euskal Herri osorako, beraz, gora ezagun, Donostian hasi ginen, eta Donostiako Lobejo aldean, segurago giro polita zegoen, agian Real eta Atletiken arteko kontrako partidu ez zelako, baina giro oso atsegina eta jendeak oso ondo hartu ditu. Zubizi zara Bilbon, eta Bilbo atletizalea zara, Bilbotarra, eta agian ez daukazu presiorik, baina ni umetan bizi izan naiz Gipuzkoan, eta Bilboza, oza, atletizale izan naiz beti, eta beste presio bat izan dut, eta ikusi dut nire semearen gan, eta beste jende baten gan, zelako presioa egiten duten errealzaleek ez da. Beraz, giro hori batzuetan trakestu egiten da, eta nolabait posizionatu. Gaiztotu egiten da. Gaiztotu egiten da, ez da. Nik uste, egon dira dela momentuak egon dira, ez? Normalki beti ondo erune esan dira, adibidez, jokalaria beti ondo erune esan gara, bai bat edo bestetik. Jendeen artean, momentuak. Egon dira nian, kesi jodale bat bestaldea pasatu dena, da orduan egon dira momentu txarra batzuk. Baina nuk uste dagoan momentuan, nahiko giro hona dagoela euron bien artean, bai saletuen artean. Direktiba aldearen ikustet egoan momentuan ondo daudela, eta jokalaren artean beti gondi zanta gira gona. Bintu, Lutxo, gauza bat, berdin daukagu Bilbotik Santander, zein Donostia, 1 kilometrora gutxi gora bera, ez da? Santanderreko salegoekin eta ez gara eramaten, ez gara konpontzen, ez ondo ez txartu. Gipuzkoakokin berriz, regalzaleekin, normalean alako maitasun erlazioa dagoen ezkero, badago maitasuna hondia eta zein ondo eta elkar apreziatzen dugu, eta kontrakoa ere bai. Baina ez da oso konparagarria, ez? Ez, ausokotasun kontua da. Nik uste dut, baina Bizkaian esaten dela Fabian Santander irkagari bulber. Bai, hori beti izan dugu. Hori izan da beti danik, ez da? Baina Santanderrek, Razinek Bilbon jokatu dauenean edo Erreala jokatu dauenean, ez da inondik ere berdina izan. Razinek ez du inolako olaturik pizten. Eta Erreala, ikusiko duzue, azte buruan, egongo da giro edarrik. Adibidez, bai, barkatu, konparatuko nuke beste derbi batzukin, beste herriko derbi batzukin. Igual ez da berdina, zergatik, adibidez, Atletico Madrid-Real-Madrid herri berdinekoa da, Beti Sevilla herri berdinekoa da. Baina horre sale horrek, talde horretako saleak, osa, ezin dira ez ikusi ere. Ezin dute ikusi. Hemen, ba, bueno, jendea ikusten da kalean babestiakin, eta... Bai, bai. Eta horretan ere. Hor, ezin leike, osa, ezin dute batzuk eta bestean astatuta egon, osa, pentsatu ere. Baina bain esan zioten, Xabier Arzaiusi egin zioten elkarrizketa bat telebistan, eta esan zioten, zu Azkoitiarra izan da eta Errealzale izango zara, ez da? Eta bere erantzuna izan zen, de la Real no me gusta ni el nombre. Eta pentsatzen dut horretarik ere badagoela bizkoa. Bai, dut, bueno, presio hori dela eta ez dela. Nik ez dut esango nire posizioa zen. Zure posizioa oso garbi dago, zure oso Atletik zalea zarela, ez? Jakina. Naiz eta Gipuzkoarra izan? Nien ez Gipuzkoarra. Ah, non darra zara ba? Bizkaitarra. Ah, Bizkaitarra, ja. Gipuzkoan bizi naiz. Horti datorkio pekatu da. Sortzez zara orduan Bizkaitarra. Sortzez Bizkaitarra. Gipuzkoarra izango zara, ez? Hemen baz... Tira, guain ez gara hor nastu. Segun lago saltza izango litzateke eta hori guztia. Umere, zu nola bizi duzu hau dena? Oantxe nintzen aluzinatzen. Urtero bi dauz, alako bi dauz. Alako bi derbi dauz. Berrogei urte inberditu nik aurten. Gutxi gura bera larogei alako derbi. Beti gauza berdinen gainien gabiz berbetan. Urtean bi aldiz, bezperan, o derbi bezperan, giro sanua, baina pikea dagoen o ez dagoen. Ondo eramaten garen ez garen eramaten. Ondo elkarri tratu hona ematen diogun edo ez. Etxeberri, zera bai, Elgoi Bartarra zer esan? Etxeberri esan? Etxeberen garaian, egon zan, edo etzan egon, beti gauza berdinak entzuten. Ni harritzen naguna da herri honek zergatik daukan. Futbolerako hainbesteko beharra. Ikaragarrizkoa.
astero, egunero, irratixetan, eta danian, eta... Eta, kau, estraterrestre bat bezala ikuste dut, nire buru, olakoetan. Hori die, bi problemak, herri honetan, politikuenak eta futbolari txenak. Beti euren artean... Baina, egon hartuko duzu, gizartean interes handia sortzen duela futbolak. Baina horrek harritzen hau. Zer beti die gauza berdinak... Arritu egiten zaitu edo zaizu gustatzen. Ez, aspertu iten dute. Eta gero, arritu iten dau, astero, nire bizi guztixen, astero, gauza berdinak entzun, eta barkatu, Lutxo, noski, ez naz zurekin zartuko. Beste futbolistak guztixekin zartuko naz, zurekin baino. Ez, baina, ba, ia futbola zelaku edan oestan, batzutan irabaziten dela, beste batzutan ez, datorren asteko partiduan konzentrau behar gare, eta beste zertan ez dugu pentsatu behar. Olakuek nik ja buruz dakizkik, entzutearen behar horrela. Baina osoak izaten dira jokalari, baina gero, zera, kasetari, kiroletako kasetari epe bai, euren tonu azarre edo hiperaktibo hori, zirratia jartzen dut, da kontxo. Alkataia zaldatu da beti tonu hori. Egia da, Esteban Umerez, zuri gitarra gustatzen zaizula, otxotean kantatzea gustatzen zaizula, horiek dira zure pasioak, eta gizartean, zaletasun horiek ez dira nagusi, eta futbola, bai. Horreatik nahu isilik, horreatik egonez, oain arte isilik, ezaren, ba, estraterrestre dutzen azni, eta... Kazetari buruz hitz egin duzu, edabideok asko xaxatzen dute, alegia... edo dugu, hori galdetu egin genezakelako. Askotan aipatzen da, giro sanoa da, giro naturala da, baina edabideek ere oso garbi daukate, eta batez ere lurralde bakoitzeko egunkariek gehiago saltzen dutela, segunetan noren alde egiten duten, ez? Argi dago, zer da gehien saltzen duen notizia. Elkar maite dugu, ala elkar gorrotatzen dugu. Eta gorrotoak pizten ditu jendearen belarriak eta begiak. Elkarren arteko maitasunak logikoak izan beharko lirateke. Beraz, istripua, odola, gorrotoa, negatiboa danak zoritxarrez erakartzen. Aizu, barka dezu segundu bat, Mungiatik Ramonek otsegin digu. Mungiat, Ramon, arratsaldeon? Apa, arratsaldeon. Airean zaude, Ramon. Ai, a ber, ez, hori, komentatzeko, simplemente, Ni ama sortzi urte gara matamen, Bilbon, bueno, Mungian Bilbon, bani antigotarra naz, berez antigotarra naz. Ja, sortzez, berez antigotarra zara. Bai. Ez da Donostiarra ere, antigotarra. Bai, bueno, bai, hori izaten zuten, hori Donosti, justo antigon geneukan olako harri bat, izaten zula Donosti zegoela, ez dakizen bat kilometrora, ez? Ja. Justo zuia pasa baino lehen, edo tunela pasa baino lehen. Oso ondo, eta Ramon, zure bihotzak zer dio? Ba, bueno, ni real salea naz, baina ni real sale romantikoa, esangot. Ni juliganismo hori, ba, ez dute ikusi gure. Zene, bakarrik eramaten gaitu, ba, hori, ba, komentatu duzuena, ez, ba, hori, bat abestearen kontra beti egotea eta hori dana, ez, eta hori ez da polita. Berez, nik adibidez, ba, atletikeke jokatu zituenean finalak dola pare bat urte eta ni lagunekin egon nintzen partida ikusten atletiken kamisetarekin. Andreak agin dute hori bai, baina holan, giro politan eta, bueno, ba, jakin behar da egamaten, ez? Jakin behar da, gauzak ez dira inbesterako. Ja. Ez, ba, azken finean gu ez gara bizitzen horretaz. Haiek bai, gu ez. Ez, orduan, izan behar da bizkaten romantikoa, zengo dugu, ez? Ja, atletiken kamiseta jantzita joan zinen. Bai, Andreak agin dute, baina, bueno, baina lagunek bai pozik egon ziren, eta, bueno, ni haiekin. Ja, eta zure antigoko lagune ikusi altzuten, argazki ere? Bueno, bai, batek bai ikusi zuen Facebooken eta, baina, bueno, bakizu. Bai modu honean, pues hori, Ramon, abitzu zer egin duzun da, bueno. Zer ingo dugu, ba, ni supoatzen dugu, edo espero dut, realak, reala llegatzen bada final batera, lagunek hori, bai realain kamiseta, jaztea, baina, bueno, hori ez dakit zaila goizango dan. Aizu, Ramon, atletikek lagundu beharko lioke, realari, igandean? Hombre, lagundu, ez dakit, lagundu, baina, bueno, atletik egia lortu du behar zuena, ez? Gordune, eta nari falta zaio pizkate olako bultakada txiki bat, eta polita izango zen, baina, bueno, ez du zergatik utzi behar, edo, ez da git. Bai, atletik egutzi, ez du segula ez erutzeko. Hori da, baina esan nahi dut, bueno, realak lortu behar dago, behar meritun gatik, ez da... Ramon, ikusi behar duzu partida, balduzu, sarrerarik? Ez dut sarrerarik. Zaila da. Oso zaila da, oso gatxa da. Bai. Erki ba, Ramon, ba, oso estimatua. Bale, eskerrik asko, Mila esker. Zuri, aio. Lutxo Iturrino, zuk zenbat derbi jokatu dituzu?
Ba, ez nahi goratzen, benetan. Ja, baina batzuk bai, ez? Bakarrikan, bueno, dato bat, ez du derbi bate galdu. Bai batean da bai bestean. Ah, bai, eh? Jokatu daite, jokatu detenak, eh? Ja. Asko ez du jokatu, baina jokatu detenak ez du bate galdu. Eta zelaia nola bizi izaten dira derbi hauek? Jokalari modura beste zera badaukate? Bai, aurreko egunak eta esaten da, aztia pixkate oso desberdina ero esaten da, ez? Goguakin aiatzeko egun, aiatzeko, eta gero bertan zelaia zoazenean autobusean, ikusten da giroa, eta, bueno, oso polita da. Horre piztu egiten du, ez? Bai, bai, ja. Eta Atletikek adibidez gutxi jokatu duten gazte hauek ateratzen baditu, gazte hauek nola aterako dira? Iraztera, amorratzen, bai, edo uste, lasai, paseatzera. Ez, que nik uste, bueno, urte guztian jokatu gabe egone ondoren, ba, nik uste gogoak inurtengo dutela. Baina nik pentsatzen dut ere bai, realen motivazioa gehiago esango dela horren ba, jokalarik aztien gogua baina. Haizu, ez da egite, baina konpontxoak nolabait esateko, ba, beti aipatu izan dira ez, baina laurogeita iruko irudi batzuk dauzkagu hemen, ez da egite akordatzen zareten ze pasatzen, laurogeita iruan, abai, Fabian, akordatzen zara, nola Atletikek irabazi egin behar zuen San Mamesen, bat eta huts zioan, eta Atletik irabazten eta Uralde hementxe, bai, hortxe. Pello Uralde zuri urdinez jantzia eta ospatu bez eta gola, Azen Okirokoa eta Okirokoa eta hurren urtean Atletikera. Eta bai. Ez dakit hurrengokoan erandikan bi urtean. Baina atentzio ematen duena da gol hori nola etzen bat ere ospatu, akordatzen bazait, hortxe gola. Bai, bai. Bai. Hortxe ikusten da, eta armailetan ez da bat ere zerari ikusten, ez txalorik eta ez ezer, ez? Baina gola egin behar zuen, gero etorri zen etorri behar zena, ez da? Ba, San Mames da, ez? Bai, hori San Mames izan zen. Eta ez da Real Zalei kabitzen, orduan izan zela neongo da. Eta hori izan zen sorpresa, ez? Azkenean, buruz, uste dut Zarabiak izan zuela, ez da? Sartu zuena, bai. Baina gol hori hor zegoen, ez da? Hori sartu behar zuen. Tongorik ez, argi dago, turrino kondo esan du. Bai, bai, bai. Gazteak aterako dira segurazki lehoi gisa, atera behar diren moduan. Atera behar duten bezala. Baina, Lutxo Iturrenek esan digu, Realak motivazio izugarri izango duela.